Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 16, osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Ruper Ordorika izango dugu. Bakarka 2 izeneko bere diska berria den kontzertua egingo du igande honetan Baluarten arratsaldeko 7etan. Eta horren inguruan eta bere ibilbidearen inguruan hitz egingo digu. Baina honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1521ean, iruindarrak armak hartuta gaztelar okupatzaileen aurka matxinatu ziren. Urte batzuk geroago, 1803an, Danimarka, Norvegia, Europako lehen herrialde bihurtu zen, esklabuen salerosketa praktikan debekatzen. Egun berean, baina 1905ean, Barakaldoko 100 herritarrek etxegabetze bat galarazi zuten. Eta bukatzeko, 2007 urtean, Iruñean gaztetzen aldeko bizikleta martxa egiten ari zirela, 2 lagun zementuzko bidoi batekin kateatu ziren. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean alde batetik bertso afaria egongo da Irrintzi Peñan Igor Elorza eta Unai Iturriagarekin. Bertso afaria antolatu du Irrintzi Peñak maiatzaren 16an eta Igor Elorza eta Unai Iturriaga dira saioko bertsolariak. Iluntzeko 9etan hasiko da saioa eta sarrerak 20 euroan eskuratu daitezke. Bazkide bakoitzak 3 lagun gehiago apuntatu ditzake eta ordainketa Peñan bertan egin beharko da maiatzaren 12an baino lehen. Beste alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan Lilo taldearen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plaza izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da eta lekuak bete arte. Ostiralean batetik, plazara Euskara Erdigunera kooperatibaren aurkezpena egingo dute Laban arratsaldeko 7etan karrikirik antolatuta. Irati Fernandez, Eneko Gorri eta Xan Airek egingo dute aurkezpena. Bestetik, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:40 gutxira, piztuta Euskal Kultur Begirada 24 programaren barnean Eguzkilore izeneko mitologia eta jazz ikuskizuna egongo da. Eguzkilore euskarazko ikuskizunean Xabi Olkozek konposatutako musika entzunen dugu, proiekzioekin eta narrazioekin batera. Musikariek magiaz beteriko munduan barneratuko gaituzte, gure kultur sustraiei lotzeko eta jazz musikaren bidez euskal mitologia zahar aberatsa ezagutzeko. Larunbatean alde batetik Eguesirbarko euskararen eguna ospatuko da Badostainen. Tortilla eta bideo lehiaketa, gazteentzako herri kirolak, buztina eta talo tailerrak, helduentzako umorezko bakarrizketa eta kontzertuak antolatu dituzte Badostainen Eguesibarko euskararen eguna ospatzeko. Beste alde batetik, Juslarrotxako Zibiboxean 11etatik 12:04 arte larborategia familia artean lantegia egongo da. Familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko. Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adieraz moldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzean, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Larunbatean baita ere euskal mitologia jira eta bira. Sorgina Txirulina izeneko ipuin kontaketa egongo da Juslarrotxako Zibiboxean 12etatik 13 arte. Piztuta Euskal Kultur Begirada 24 ekimenaren baitan. Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik 1, 2, 3 entzun. Ipuin saio musikatu honetan euskal kulturako pertsonaiak agertzen dira. Mari, Lamiak eta bar. Horietaz gain, Sorgina Txirulinak asmatutako beste batzuk ere. Historio magiko horiez gozatzeko prest? Gainera, piztuta Euskal Kultur Begirada 24 programaren barnean baita ere,
Txirristi-mirristi izeneko ikuskizun anitza prestatu dute Juslarrotxako Zibiboxean arratsaldeko 7:00-etatik 8:00 arte. Hitzaren akelarre honetan munduko hainbat sorginen istorioak ezagutuko ditu publikoak. Emakume askeak, boteretsuak eta apartak izango dira protagonistak. Mitoak asmatutakoak edo benetakoak. Hori nork jakin, egia ote, kontalaritza zuzeneko musika eta gertutasuna hirukote. Berotu belarriak eta prestatu. Igandean, Ruper Ordorikaren kontzertua egongo da Baluarten. Bakarka bi lana aurkezteko kontzertua egingo du Ruper Ordorikak Baluarten, karrikirik antolatuta. Igandearekin, arratsaldeko 7:00 izango da emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak maiatzaren 30ean aitortuko ditu estatuko indarkeriaren biktimak. Ekitaldi publikoa izango da eta lehenengoa 2019ko legearen babesean egingo da, konstituzionalak bermatuta. Aintzatetzitako 12 pertsonen artean Mikel Zabaltza eta Mikel Arregi daude. Argazki nagusian, Osasunako emakumezkoen taldearen espedizioa Taxoaren dago argazkirako, Bartzelonara bidaia hasi aurretik. Titularrean, Loriaren bidean. Emakumezkoen Osasunak Espainolen aurka jokatuko du goreneko mailara igotzeko partida. Honen eskuineko bi berrietan, batean, jokoak esku profesionalera iristen dira. Espek eta Baikok sistema probatuko dute Bizkaia torneoan. Bestean, 500 atleta korrika Gazteluko konkistan. Ezkerreko berrian, 5 urteko kartzela zigorra Iruñean travestitu bat hiltzen saiateagatik. 5 urteko kartzela zigorra Iruñean travestitu bat hiltzen saiatzeagatik. Eskuineko berrietan, batetik, foru gobernuak 10 milioi injektatu dizkio ardoaren sektoreari, soberakinagatik. Bestetik, 6Fko nekazaritza protesta eta hazia eta belarra ekainaren 3an iparraldeko mugan. Jarraian, egoera kritikoan Eslovakiako lehen ministroa tirokatua izan ondoren. Hori koloreko berrietan, alde batetik, euskalgintzako eragileek jauzi bat eskatzen dute. Beste alde batetik, Taxioren berrestrenaldia Canesen. Diario de Navarraren titular nagusian, 10 milioi laguntza eman dizkio ardoaren sektoreari krisiari aurre egiteko. Foru gobernuaren neurriak ardoaren ekoizpena jeistea eta destilatzea du helburu. Argazki nagusian, Eslovakiako Pravda egunkariak argitaratutako bideoaren harrapaketa, bertaratutakoek politikaria autora eramaten dutenean. Titularrean, Eslovakiako lehen ministroa tirokatu dute. 71 urteko idazle batek Robert Fico tirokatu zuen, bart heriotzaren eta bizitzaren artean eztabaidatzen ari zena. Eskuineko berrietan, alde batetik Nafarbide ordainleku elkartea kontu hartzailearen abalik gabe sortu zen. Beste alde batetik, erdialdeko suteetan lagundu zuten nekazarien errekonozimendua. Jarraian, Iruñeak inbertitzaileak zundatu ditu Arantzadiko komenturako. Goiko berrian, Osasunak eskura du. Gaur jokatuko da igoera playoff txapelketa arratsaldeko 7:00. Gara egunkariaren titular nagusian, EAJak bere gobernua diseinatu du eta EH Bilduren eskaintza saiheztu du. Otxandianoren eskua luzatuta, EAJak adierazi du ez dugula ezer esateko. Euskadirentzako gobernurik onena eratzera bideratuta gaude erabat. Argazki nagusian, atzoko Profersaren aurkako salaketa. Titularrean, lakuak Zorrotzako Profersaren kautelazko itxiera agindu du. Beheko berrian, Eslovakia shock egoeran utzi du Fico lehen ministroaren aurkako atentatuak. Ezkerreko berrietan, batetik, Jensen eta Jacinto enbor ezberdinetako bi ezpal. Bestetik, Rafahren iesaldi masiboak gogorarazten du Nakba ez dela inoiz amaitu. Berriaren argazki nagusian, Ane Elordi, Iturre Eskizabel eta Irati Itziar euskalgintzaren gainerako eragileek lagunduta atzo Baionan. Titularrean, euskalgintzak politika publiko sendoak galdegin ditu euskara bizi berritzeko.
Beheko argazkian jendetza batu da hiriburuetan, palestinarrei babesa azaldu eta Israelekiko harremanak eteteko. Titularrean, Nakba gogoan. Ezkerreko berrietan alde batetik Ameriketako Estatu Batuak ipar. Makina erremintaren sektoreak Ameriketako Estatu Batuen berrindustrializazio fasea aprobetxatu nahi du. Beste alde batetik, Jaurlaritzak Bilboko Profersa lantegia itxi du behin-behinean 2 astetan 2 intzidentzia gertatu eta gero. Eskuineko berrietan batetik Robert Fico Eslovakiako lehen ministroa oso larri zauritu dute, tirokatuta. Bestetik, Leioako umore azokak 51 konpainia bilduko ditu gaurtik igandera bitartean. Bukatzeko, LGTBI fobiaren aurka protestara. Goiko berrian, Palmira Dualen hitzetan, antzekoak dira Ijito herriaren borroka eta Euskal Herriarena. Euskal Herri Irratiaren titular nagusian, estatuaren indarkeriaren biktimei aitortza ekitaldia eginen die foru gobernuak. Maiatzaren 30ean eginen dute estatuaren eta eskuin muturraren indarkeriaren biktimen aitortza ekitaldia, Baluarten. Biktima zehatzei egin zaien molde honetako lehen ekitaldi publikoa izanen da, eta 2019ko legearen babespean gauzatuko da. Eskuineko berrietan, alde batetik, sexologoa den Itxaso Bakedanoren hitzetan, hezkuntza emozionala landuz norberak bere burua hobeki zainduko du. Sexu bidezko gaixotasunak laukoiztu egin dira azken urteotan, eta bereziki gazteen artean. Beste alde batetik, Ibilbedi, Janus Laster eta Zetak irabazle Euskal Herriko musika bulegoa sarietan. Euskal musikaren urteko proiekturik esanguratsuenak saritzen ditu bulegoak 11 garaikurren bitartez. Ohorezko saria Gor diskoetxeari eman diote eta irabazle bakoitzak 2.000 euro eta Fernando Mikelarenaren eskulturatxoa jaso ditu. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, ez da aldaketa handirik espero. Goizean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu eta ateri eutsiko dio leku gehienetan. Egunaren lehenengo partean, hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta maximoak pixka bat igo daitezkeen arren, giro freskoarekin jarraituko dugu. Altuenak 16 edo 17 gradu inguruan geratuko baitira orokorrean. Eguerditik aurrera, zerua oso hodeitsu geratuko da eta noizbehinka zaparradak botako ditu. Baliteke trumoi ekaitzak izatea. Arratsaldean haizeak mendebaldera eta gero ipar-mendebaldera egingo du. Ostiralean zerua tarteka hodeitsu egongo da eta noizbehinka zaparradak botako ditu. Baliteke zaparrada horiek trumoitsuak eta handiak izatea zenbait lekutan. Temperatura beste gradu pare bat igo daiteke, baina hala ere orokorrean 20 gradutik beherako balioekin jarraituko dugu. Haizea aldakor ibiliko da. Goizean goiz barnealdean hego-mendebaldekoa nagusituko da eta arratsaldean kostaldean brisa. Arratsaldean haizeak iparraldera egingo du barnealdean. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Ruper Ordorikarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongi, mil esker. Zuri. Bai, Igande honetan etorriko zara Baluartera, ezta? Bakarkabi lan hori aurkeztera edo... Bai. Baina horrekin igual sartu baino lehen, ibilbidea nola joan zaizun edo, horri buruz hitz egingo dugu, ongi iruditzen bazaizu. Bai, nahi zuen bezala. Bale, kontatu iguzu, noiz hasi zinen musika munduan? Bada aspaldian, lehen diskoa argitaratu nuen duela 40 urte baino gehiago, bai. Eta betidanik izan da nire nahia, nire pasioa, musika, naiz beste gauza batzuk estudiatu eta hori, 24 urterekin egin nuen lehen diskoa, bai. Eta musika ikasketak egin zenituen edo ez? Ez nik
unibertsitatean beste kontu batzuk ikasi nituen, eta musikan zertxo bai, formalki, baina gehien bat autodidakta naiz alor hontan, ez da. Naiz nire pasioa izan den nire mutiko denboretan, etzan modurik, olako ikasketetarako, edo etzan gizartean konsideratzen, hori nik uste, bai. Baina, hola xe. Ezen ohikoa garai horretan musika ikasketak jasotzea edo? Hori, mutilek, gizonezkoek, eta bai, bandetan eta holako gauza formaletan zenbaitiek, bai, baina nire nahia zen bakizu ingelesez da entzuten dituen doinuak, nekez entzuten genituenak, egia esan kanpoko irratietan eta gehien bat, hoien musikak liluratzen ninduen txikitatik. Bai, beti izan dut zaletasun hori, eta gero denborarekin ohartu nintzen euskaraz bagenuela kate bat, bagenuela tradizio bat, eta horrek ere asko bultzatu ninduen. Berandeo, ni hasi nintzen gehiago musika anglosajoia horri begira, ez da? Nire belakoniko musika nahi bauzu, roka, bluesa, eta gero euskaldun bezala hasi nintzenean jabetzen, berehala hasi nintzen arakatzen gure aurreko kantarien lanak eta kantu zaharrak ere bai, niretzako beti izan dira inspirazio iturri handia, ez da? Eta gainera hori euskeraz kantatzea oraindik zailagoa izango zela pentsatzen dut, ez? Bueno, ni hasi nintzenean ordurako ja libre zen, ez da? Baina, tiko denboretan bai, guztiz debekatu zen, edo zeukan inungo zerarik, ez? Ni oroitzen naiz, orain zuek hori informazio gune txiki batean ari zarete, eta ni gogoratzen naiz Gasteizen bizi nintzan etxekoekin, eta zenbaitetan asteburutan Oñatira itzultzen ginen, ni Oñatiarra bai naiz, hortzez, eta 12etan, ez 10etan, igandetan egoten zen programa bakar bat, Loiola irratia izeneko irrati txiki batian, eta euskaraz ematen zuten kantuak, eta ni hor egoten nintzen, beti zai kantuak, ez baitzen beste modurik. Eta hasiera horretatik, zer da, igual gauzarik zaiena, edo, zen izan zen zuretzako erronka? Bidea aurkitzea, nire ez naiz berez bat ere plaza gizona, eta ni beti esaten dut musikak haunitz gustatu zaidala beti itzen, eta besten ezen nintzatekela inoiz bakizu eskenatokira igoko. Baina hor bide hori niretzako zailena, naiz lehen diskoa egin nuenean dena Bilbon bizi nintzan, eta dena osatu nuen Bernardo Atxagaren testuekin, orduan Bernardo Atxaga guztiz ez ezaguna zen, ni bezala, eta diskoa naiz minoria batean goraipamen handiak jaso zituen, eta bakizu, beti behar duzu entzule bat hasteko maitatuko zaituena eta babestuko zaituena, bestenez oso zaila da. Eta zure ibilbidean zehar, esango zenuke zure musika eta musika hori egiteko modua aldatu joan dela? Nik uste baietz, disko arrunt ezberdinak egin ditut, orain azkenengo hau ni bakarka da, baina gehienetan talde batekin aritzen naiz, baina taldea ere aldatzen da, disko ezberdinak egin ditut. Baina, esan behar dizut, nire ustez funtsezko ardatzak
beretsua diela. Nik haunitz maite dut hitzak, ongi zaintzea, eta nire kanturako joerak nik uste dut oinarrizko gauza horiek hor daudela beti. Horiek daudela egin dezakedan aldaketa guztien azpian. Eta zer izan da musika zuretzako, zure bizitzan zehar? Ba, nire pasioa, bai. Nik uste dut horrek salbatzen nauela. Eta botere terapeutikoa edo daukala uste duzu? Beti esaten dut hori, bai. Niretzako musika osagarri da. Gizaki guztiek egiten dute kantuan, ongi zen gaizki eta tribu guztiek eta hizkuntza guztietan. Orduan, ia gizakiaren ezaugarri bada, nola hegaztiena, nola xoriena, ezta, kantatzea beharrezkoa da, eta gure herrian horrek lotura handia izan du gure hizkuntza babesteko ere bai, baina hortik haratago, norbeak ere asko zor dio bere sasoiari, bere denborari, eta nik esan dudan bezala, hasi nintzen bakizu lagun arteko rock taldetan, eta hola. Eta nik uste dut herri musikak aldiro bere formak hartzen dituela, eta nire sasoiko hoxe izan da. Gero, neure ustez, poliki neure egiteko modua gauzatu egin dut, ez, denborarekin, eta badut esperantza aurrerantzean ere hola jarraitzeko. Eta oraingo honetan, oraingo diska hau bakarka bi da, orduan lehenengo bat daukazu, ezta? Baina zergatik bi hauetan animatu zara bakarkako lan bat egitera? Beti maitatu dudan modua da, ezta? Nik entzule bezala asko maite dute batez ere taldeekin aritzen dien musikoak gero bakarka entzutean, niretako plazerra ere bada, eta pentsatzen dut ni bezalako beste jende bat ere honen dela. Eta gero, sasoi batean hasi nintzen pentsamendutan, ongi behar nuela saio bat antolatu, ni bakarrik egiteko moduan, nire kantuak eraldatuz eta probatuz ere bai, eta horrek eman dit bidea hainbat herri txikietan aritzeko, normalean taldearekin antolatzen ezin dutenak, eta baita antzoki handietan ere bai, ez, denetara hiltzen naiz, baina ez dakit, egin dezaket Iruñan antzoki handi xamar batean, eta gero egonen naiz herri txiki batian hor ez dakit, Artzibarren edo Erronkarin, edo baitzut emanaldi batzuk niretzako aski importantea dienak, ez da, asko maite ditudanak. Eta zein da diska hauen helburua? Aski personala da, nire ustez da kantuak, bakizu, hartzen ditut kantuak, demagun binaka garabatzen lasai denboretan, eta horretarako behar dut askotan eraldatu, eta kantuak hartzen du bere bidia, da hortik hautatzen ditut 12, edo kasu honetan 12, eta nire ustez kantuak beste era batea erakusten du bere muina, ezta? Eta nire ez dakit badut sentsazio zerbait osatzen dudala hori egitean, eta lehendabiziko diskoak oso harrera ona ukan zuen, bakarkakoak, bitartean egin ditut beste pare bat taldeekin, eta orain hau osatzea erabaki nuen, baita ere kontzertuen ondoren bezala, ez? Saiatzen naiz aldiero kantu berri bat sartzen, hau da aurretik joabia, eta hor probatu egiten dut, jende aurrean, probatu esateko moduan, bai. Eta lehenengo diska hori egin eta gero, hau horren segida moduan egin duzu, edo bi independiente dira? Ez, era bat segidan, bai, era bat antzeko
modua erabili dut grabatzeko, eta izan ere biak argitaratu dituzte baita ere LP bikoitz batian. Gauza bitxia da, bata gorria baita eta bestea urdina, eta egin dute LP bikoitz bat 22 piku kantuekin, ez da, nik bakarka. Nietzako da, bakizu, txamponaren beste aldea, ifrentzua, disko hau bai. Eta zein da disko hauen estiloa edo? Hor, ez dakit, ni bozata gitarra, baina zenbaitetan erabiltzen dut gitarra elektrikoa, bat dira aldaketak, baina estilistikoki ez da erretxa esaten. Nik uste kantua bere hortan. Batzutan hurbilago da forma, nola esango nuke, klasikoa gotitik, bestetan hurbilago dago beste giro batzutatik, bai. Eta bakarkako lana izan da, errexago egin zaizu zure barrukoa ezakit, kaleratzen edo? Alde batera errexago, gero beste aldera hainbeste urtez musikariekin da ohitura batzuk hartzen dira. Nire ustez musikariekin egiten dudana ez da Rupert Gay musikari batzuk, baizik eta beste esparru bat, beste eremu bat, eta bakarka berriz sakonera egin behar duzu, eta badu harreman bereziago bat norbere buruarekin, ez da alde batera bai. Eta modu batean ere igual zailagoa egiten da, diskoa aurrera eramatea? Nik batzutan pentsatzen dut niretzako, baino jendearentzako dala zailago, ez? Entzuleak behar du, bakizu, nahi hori izan, konektatzeko eta giro hortan sartzeko, eta zenbat eta show ikusgarriago izan, errexago gertatzen da hori, ez da? Edo itxuran errexago, batzutan sentitzen zara urrun eskenatokitik, baino konektatzen duzu, beste arrazoi askoengatik, eta kasu hauetan zuzen joan behar duzu ahotsera, gitarrara eta kantuaren esan nahira, ez da. Horregatik, nik uste bestelako harreman bat sortzen dela entzulearekin ere, eta entzulearentzako exigenteago dela, esango nuke. Eta, zenbat kanta aurkituko ditugu diska honetan? 12 aurrekoan eta 12 hontan. Eta baten bat besteak baino bereziagoa? Badia kantu batzuk ere enbidia hartu dutenak, bakizu, norbere zeatik kanpo, ez dakite, zaindu maite duzun hori edo ene begiek edo Martin Larralde edo badira kantu batzuk gehiago zabaldu direnak, baina ez, niretzako denak hautatu ditut eta izan zitezken beste batzu, baina holatxe da. Hori da semen artean aukeratzea bezala, zuretzako? Badu hortarik, bai, badu hortarik, ez da errexez. Eta, ze formatutan aurkituko dugu diska berri hau? Eginen dugu ni bakarrik, gitarra eta ahotsarekin. Esan nahi dut, ze plataformetan aurkitu dezakegun? Hori elkarrek argitaratzen du fisikoki, eta esan dudan bezala CD-an atera da, eta LP-an ere bai, viniloan, eta gero, bakizu, plataforma guztietan zabaltzen dira horiek Spotify, bakizu, goiko gaur egun, bakizun bezala, diskoak bere hortan bakarrik zaletuok erabiltzen ditugu, jende gehienak konsumitzen du beste plataforma horietan, bai. Eta, igande honetan, Baluarten egongo zara, arratsaldeko 7:00, ezta? Bai. Eta, bai, nahi nuen Iruñan egin, badut beste konpromiso bat Iruñan urrian, eta horregatik nahi nuen orain egin. Beste hiriburuetan
udazkenean eginen dut, Bilbon, Donostian eta Gasteizen, eta lehengo hastian aritu nintzen hor Gipuzkoan eta Baxe Nafarroan, hor Aierran, eta baditut Nafarroan barna baditut saio batzuk aitzina. Hortzaizen, Baxe Nafarroan berriz, Artzibarren, bai, hor herri txiki batian, Otsagin, baitut Irurtzunen ere bai, baitut emanaldi batzuk, bai. Bueno, ea jendea animatzen den. Ia, bai, hori behar dugu. Bestela, jarriko gara atian, bakizu, makilakin. Eta, bueno, ja, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun hortik. Ez, mil esker deiturik eta bueno, xaloan ekiteagatik, bai, beharrezkoa baita, gure medioak izatea, bai. Bueno, Ruper, mil esker gurekin zure diska aurkezteagatik, eta ja jende animatzen den igandean gerturatzera. Hori da, hala izan dadila, bai, eskerrik asko. Bueno, zuri, agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Agur! Ni errudun sentiaraztea zenuen lege, azkenian sinistu nuen nik ere, hainbeste eraso zentzuk gabe pairatuz lurra joko nuela. Aspaldiko proiektuarek bezala, benetakoa zen ene asmo bakarra, Mauritziaren kantu bat bezala. Zurekin aztea nuen desio, nola egin ordea. Zure fotoa nuen ohe alboan. Enaiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura. Enaiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura. Ura beste norbait izango zen, ni ez naizelaik zurekin oroitzen. Ala esan didaten niri ere, denborarin doala. Dena zapuztuz gupidarik gabea. Ez naiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura. Ez naiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura. Ta ez naiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.